Malen, Bibe, Naia eta Rime gara. Eta gaur institutua aurkeztuko dizuegu. Aurrera! Welcome to Fray Juan de Zumarraga High School. Abate zaintza eta honetari atzera badeko zenien dudaren bat. Este es nuestro campo de fútbol. Ahora por esas que de cancha. This is our front. Hemen mailak eta dire eskolastorduen lasai egoteko. Estos son los edificios de primero y segundo de DBH. Hemen dekogu DBH bat eta biko sarrera. Here are the bathrooms. This is for the girls and that one is for the boys. Hemen izpilu gela dakagu. Izpilu gela aktibitate asko egiten ditugu. Yoga, gimnasia eta abar. Esta es la clase de música. Aquí damos música y a veces los profesores hacen reuniones. This is the PE class. Hemen ditugu DBH bateko pasilloak. Por ejemplo, tenemos una clase de primero. This is the girls' bathrooms. Hau irakasle gela da. Hau da teknologia gela. Hau da teknogela. Esta es una de las clases de segundo. Hemen bigarren zelaioko gimnasia daukagu. Hemen daukagu goian landarak gaude. Déjame hablar a mí, mira. Torri. This is our vegetable garden. Here works C and G class students. Hemen idazkaritza eta zuzendaritza dekogu. Hemen sukalde daukagu, normalean SIG-koak erabiltzen dute. En estos pasillos hay algunas clases SIG. Here we have the library. Hemen ditugu DBH 3 eta 4 pasilloak. Aquí tenemos la clase Mundilab. Here we have French class. Hemen fikiko laboratorioa deko. Eta hor biologiako laboratorio. Hau plastika gela da. Vale, vamos. This is the second floor corridors. Bat zintakiak dauzkagu. Hau anaren bulegoa da. DBH bateko zelaian dago. Ondo neska. Ondo, galdera batzutea gatoz. Bueno, galdera batzuk baino ez bada, venga aurrera. Zer dituzu zuzula? Bueno, ni zuzendari ordea naz eta arduratzen naz, DBH-ko batetik, lehenengo mailatik, laugarrenera. Horren naturri hartzen dut, eta gero, zuek ondo gozaiti esan, ondo zaintziek gure ikasliek, eta irakasleek bai, hemen egoten direnien eta laguntzeko moduen egotekarenean, edo hor zein arazo suertatzen ganien, konpondu egiten dugu. Beintzat, alegitzen gara konpondu. Ondo, eta nola zituzula? Betxo, hemen egoten da nire ondoen, orientatzaile bat, eta orientatzaile horrek eroeten da, lehenengo, bigarren eta hirugarren mailako tutoretza, bakarkako tutoretzak, eta, bueno, holako gauzak egiten ditugu. Oso divertigarriak. Egune batean, gure badozu etorri eta ikusi zuzenean. Eta ditzen badugu arazoren bat edo laguntzaren badugu etorriak Hombre, gure atea beti egoten dira zabalik, eta ez dugu karamelorik ematen, baina lagundu bai. Bale? Eskerrik asko. Guapa.